Eusko Jaurlaritzak bake eta bizikidetza planaren behin betiko txostenaren nondik norakoak aurkeztu ditu gaur Donostian. Joan den ekainean jarri zuen mahaigainean planaren zirriborroa eta azken hilabetetan eragile sozial eta politikoek aurkeztutako ekarpenak aztertu ostean behin betiko txostena osatu du Jaurlaritzak. Jonan Fernandez bake eta bizikidetza idazkariak azaldu duenez, 42 iradokizun jaso dituzte, eta hauei 27 zuzenketarekin egin zaie tokia planean. Eginda parte hartze prozeso tinkoa eta intensoa, ez da? Parte hartutako prozesu bat izatean nahi izan du Eusko Jaurlaritzak, eta serion hartu dugu hori. Ekarpena jasota, datorren astean onartuko dute txostena. Behin betiko testuak zoru etikoa jasoko du bere osotasunean eta 5 puntuko hitzaurre bat gehitu diote planaren interpretazio esparrua definitzeko. Orainean kokatzeko gutxieneko oinarri etiko eta demokratikoak, bigarrena etaren amaieraren aurreko jarrera, hirugarrena iraganaren kontakizuna, laugarrena hainbat jatorritako urraketen tratamendua eta bosgarrena etorkizunaren aurreko lehentasunaren zentzua. Laburbilduz, giza eskubideen urraketan etaren indarkeriaren injustizia espresuki baloratu behar dela azpimarratzen da. Exigentzia baldintza politikori gabe eta amaitzeko, desagertzeko eta desegitzeko exigentzia da Eusko Jaurlaritzaren zein bake eta bizikidetza planaren oinarria. Horretarako lehen urratsa armagaratze eta desegite antolatua segurua eta behin betikoa. Planak jasotako zuzenketen artean, torturak ikertzeko batzorde independente bat sortu beharra eta presoak gizarteratzeko bidean salbuespen politikak genditu beharra ere onartzen dira. Aurrez ez bezala, gainera, iheslariak ere hartuko ditu kontuan planak. Ezin da, argudio bat bera ere erabili, etaren indarkeria ez da giza eskubideen beste edozer urraketa ere, txikiagotzeko edo legitimatzeko. Gizarte topaketa du zeretzat bake eta bizikidetza planak. Herrialde honetako familia politika guztiak barnean hartzen dituen plaza bat. Dokumentuan nabarmentzen denez, planari ez dagokio iraganaren kontakizun bat inposatzea, gogo eta partekatua ahalbidetzen duten baldintzak sortzea baizik. Dokumentua bake planaren plana dela gogorarazi du aurkezpenean Jonan Fernandezek, abiapuntua besterik ez dela. Jarraipen batzorde bat izango du aurrerantzean eta zirriborroan aurkeztutako 13 ekimen zehatzen inguruan akordioak lortzen saiatuko direla adierazi du.